itegendun panpina. Bakizu ezanekin, trapu bat itegendun, bedaron itegendun. Hola doblatze gendun. Horrela, eta gero batekin itun hemen buelta bat, eta bera, itegendun, gure panpina izatezan. Gustatzen zaizue? Bai, bazueke oso erresa da. Eta etxien, eta gero hemen, Kopina barruan zarre. Eta gero, eukia egoten bazan, kapatini holan, eta usan potxe kapota. Gustan? Eta holan, potxe kapota bat. Ezakatiko da dauzak erosteko, barruan asmatu dira. no, oain partien olipikoa daude. Guk ginean ez gendu olipikoek. Bakizu egun jartzen gendun? Arbola, bakizu zuaitza, ez da? Garek izatitu adarrak. Jose hona barrien, soka lodi bat jartzen gendun. Han jarri, zakua, iburdin mina ezartzeko, han jarri eta han ibiltzek ginen. Horrein, mendialdera joten ginean, arratzaldian hona egoten bazan, ostruakin etxen genuen gonak. Ostruak lotu, zueken ez da, txintxinik garbinin ez delatzen. Hola makina. Dabiltzan uloiekin jenetesiak, eta ez dira abi abandonatuak beste. Ene bihotziak, eguzkiak, urtia ubatak, oaxak. Delako gal ez dadik ipinez eta sentitu Ariak lez izan nahi dut Mendea eta segundua gurutzatzen diren lekua besterik ez izan Urrinderitzan aperrian Mendea eta segundua gurutzatzen dien lekua besterik ez izan Urrinderitzan aperrian Mendea eta segundua gurutzatzen dien lekua besterik ez izan Urrinderitzan aperrian